Aurrera doa gure Washingtoneko esperientzia eta nik balorazio bezala esan beharra daukadana da urrats oso importanteak ematen ari garela, batik bat Gipuzkoa nazioarteratzeko bide horretan. Orain arte agenda hori Foru Aldundian zegoen behar den bezala aktibatua. Guk Making Gipuzkoa izeneko programa bat martxan jartzeko asmoa daukagu, ba, gorputza emateko ekimen honi, eta garbi daukaguna da Washingtoneko bidaio honek bultzakada ederra eman digula gure lan honetan. Ikusten dugulako azkenean, ba, markatzen duela zeintzu diren bete beharrak, lobbyekin, bai enpresekin, baita ere administrazio publikoarekin izan beharreko harremana nola izan behar den, eta orduan ba, estrukturazio guzti horretan gaurkoa eta bidaia hau izan da oso berri ona eta oso bultzakara importantea.